Bizkaia Irratia, Bizkaiera. Eusko ikaskuntza, Udan Egoikoetxea. Entzuleok, ondo etorri. Ondo etorri beste behin Bizkaia Irratiaren sintoniara. Eusko ikaskuntzak bideratutako minutu honetara. Azkematen segunduak dira, baina segunduek minutuak osotzen ditue, eta minutuek orduak. Guk, 30 minutu behintzat, badaukagu aurretik. Eta gainera denbora hau ondo baliatuko dugu, edo behintzat horretarako ahalegina egiteko prest gatoz. Ondo dakizuenez, hilabeteko lehenengo eguaztenetan eta hilabeteko azken eguaztenetan batzen gaitu sintonia honetan Eusko ikaskuntzak. Eta gaur, Eusko ikaskuntzaren kongresua da dakarguna. 17. da. Izenburua, gizarte aurrerapen iraunkorrerako berrikuntza. Marta Ajuria, egunon eta ondo etorri. Bai, egunon, eskerrik asko. Eusko ikaskuntzan zuk asko daukazu esateko, Marta. Hartzeko esango duguna da, Bizkaian behintzat lehendakari orde zarela, orain hilabete gitxi batzuk. Zelan? Bueno, esan dozun moduen hilabete gitxi daramatza, baina ondo, sorpresa handik izan da, ze lan interesgarri asko egiten dabez, eta oso interesgarria izan da. Bai. Zein da zuk egiten duzun lana, Marta, apur bat hobeto ezagutzeko, zeuen bidea zein dan? Bueno, hilabetero batzartu egiten gara lehendakaria eta lehendakari orde guztiak batzar orokor bat egiteko, eta gero ja Bizkaian ni egiten dodana da saiekaz barbain udaletzeko arduredunekin hitz egin hitzarmenak sinatzeko eta halako gauzak. Behin esaten euskun, Jon Kortazarrek Eusko ikaskuntza transatlantiko handi bat ala. Atlantikoan zehar dabilen ontzi handi bat. Bere gela eta guzti, eta gela horrek asko dira, ze Eusko ikaskuntzaren sarea oso zabala da, ezta? Bai, oso. Euskal Herritik kanpo badau Eusko ikaskuntza. Eta gainera jende pilo osatzen dau, eta lehen esan dudan moduen jende oso interesgarria eta oso landua.
Eta oraingo honetan, lan guzti horren artean, kongresua da prestatu dozuena. Esaten izan dugunez, Eusko Ikaskuntzaren 17. kongresua. Eta izenburuak asko dino. Baina hori guzti hori, hobeto ezagutzeko ahalegina egingo dugu, Marta zeuri esker. Gizarte aurrerapen iraunkorrerako berrikuntza da kongresu honen izenburua. Bai, izenburu hori esaten dugunean, zer esan nahi dugu esaterakoan, ados egongo gara gizartea beti egin behar du aurrera, ez? Baina proposatzen duguna garrantzitsua dalako, guk behintzat pentsatzen dugu garrantzitsua dela, aurrerapen hori iraunkorra izan behar dela. Hau da, kontutan hartuta aurrerapen kostuak zein izango dan. Kostua berbait egiten dugunean, ez dugu bakarrik esaten kostu ekonomikoa, beste asko izan daitezke. Adibidez, kostu soziala, kulturala, kontutan izan behar dugu gaur egiten denaren araberan, ekonomiaren, industriaren, merkataritzaren arloan, orain erabakitzen duguzan politikak edo neurriak, etorkizuna eta etorriko diren belaunaldiak baldintzatuko dabela, ez? Gizartea aurrera doalako eta eten barik aldatzen dagoalako. Hori da arrazoi garrantzitsuena. Horretarako hemen kongresu honetan atal diferenteak edo desberdinak daukazuez. Gizarte tentzioa, bizi kalidadea, gizarte memoria, genero sistema, barrikuntza, gizarte solidarioa, guztionari balio handiagoa emotea, justizia, globalizazioa, ardatz guzti horrek hartu beharko litzatekez analizi bat egiterako orduan kontutan, ezta? Bai, alanda, gai guzti horrek gizarte aurrerapen iraunkorrerako kontua hartu behar direz, eta kongresuan zehar landuko dira. Esate baterako, hemen nik neuk ez dakit kongresua bera entzuleari ondo transmititzeko zelan hartu beharko geunken. Baina, esate baterako, gizarte tentzioaren atalean, hor zera izango da, sarrerak, tailerrak, lanmaiak, komunikazio saioak, dinamika diferenteak, liburuak bebai. Hemen kontua da, gatazkea bera arlo zabal baten hartuko dozuela, mai gaineratuko dozuela, ez da? Bai, alanda. Eta gainera, kontutan izan behar da, batzorde zientifiko bat eratu dala, kongresuaren edukina eta material guzti hori aztertzeko, koordinatzeko eta zuzentzeko. Batzorde zientifiko hori hainbat disiplinen artekoak direz eta esan leke Eusko Ikaskuntza bezain anitza dela. Batzorde zientifikoak aparteko garrantzia dauka Eusko Ikaskuntzan beraz. Bai.
gainera kideak hautatzeko hainbat irizpide kontutan hartu izan dira, hizkuntza, espezialitate alorrak edota lan eremuak, lurraldeak, gaur egun oso importantea dan emakume eta gizonen presentzi berdina, jende oso importantea, osatzen da bere batzorde zientifiko hau. Beraz, gizarte tentzioan, gatazkan dagozan gizarteak, violentzia politikoa, krisialdi ekonomikoak eta bestelakoak landuko dira. Gatazkaria aplikatutako sormena, konponbiderako esperientzia alternatiboak. Gizarte mugimenduak eta bakearen erronka. Violentzia eremu pribaduan eta harreman personalak, ulertzeko gakoak eta konponbiderako mekanismoak. Bigarren ardatza bizi kalidadea da. Espazioa eta bizigarritasuna, gure uriak, gure herriak, biziteko egokiak dira? No sartze izango da konsumoa bizi kalidadearen sinonimoa? Bizitzarako gaitasunak, zelan prestatzen dira belaunaldi barriak gizarte onuragarriago baten biziteko? Demografia bizi kalidadea eta bizi zikloa, haurtzaroa, gaztaroa, helduaroa, hirugarren adina, ulertuteko era desberdinak. Osasuna ikuspuntu etikotik barritzea. Hori bizi kalidadeari lotutako bigarren ardatz honetan landuko dana. Hirugarren ardatza gizarte memoria. Transmisioaren eginkizuna gaur eguneko gizartean. Oroimena ondare giza, ondarea oroimen biltegi giza. Isiltasuna eta oroimena berreskuratzeko prozesuak. Oroimena eta eguneroko bizitza. Zelan gogoratzen dabe gure uriek, gure herriek. Guazen laugarren ardatzera genero sistema da. Maskulinitate, feminitate ereduen austurak eta iraupenak. Bizitza personala, soziala eta laborala. Ezinezko puzzlea. Boterea ez da banatzen eta ez da partekatzen. Emakumeek ardura handiagoko lanpostuak izateko dagozan oztopoak. Boterea erabilteko sozializazio barriak. Barrekuntza da 5. ardatza. Zare sozietateak edo zareen zereginak gaur eguneko munduan. Prozesu parte hartzaileak eta antolatzeko eta gobernatzeko era barriak. Abanguardia eta sormena 21. mendean. Sormen prozesuak, aplikazio eremuak, joerak, protagonistak. Aldaketa bazterretako eremuetatik norbanakoa eta gizarte aldatzeko jabekuntza prozesuak. Gizarte solidarioa da 6. ardatza. Migrazio prozesuak eta proiektuak, immigrazioari buruzko kontaketak. Migrazioa eta gizarte hartzaileak, aniztasunaren kudeaketa. Garapenarako lankidetzaren bilakaera eta gaur egungo egoerea, eztabaida teorikoak, etikoak eta praktikoak. Beste globalizazioa, gizartean marginatzeko eta baztertzeko modu zaharrak eta barriak. Gizarte zerbitzuen iraunkortasuna eta erantzunkizuna ongizate gizartearen testu inguruan, bermaturiko eskubideak. Guztionari balio handiagoa emotea hurrengo ardatza. Esate baterako, publikoaren eta pribatuaren arteko dikotomiaren kritika hartuko da horraintzat, publikoa dena jaubetzeko eta pribatua dena publiko bihurtzeko esperientziak eta bizipenak. Justizia belanduko da. Justizia administrazioa eta uritarrak alkarren artean komunikatzeko moduak eta formulak. Justiziaren eta gizartearen artean, justizia alternatiboa, defensa bulegoen eta beste bitartekari batzuren zeregina esate baterako. Eta bada gehiago, globalizazioa. Nortasunari buruzko eztabaida mundu globalizatuan. Homogeneotasuna eta deuseztapena, ala kultura aniztasuna eta iraunkortasuna. Gizarte eta kultura hibriduak,
Badagoz, izan leitekez. Eraldaketak espazioan eta denporan, migrazio prozesuak, eta beste nomadismo batzuk, deskokapena, turismoa, bidaiak, globalizazioaren aurkako mugimendua, erresistentziak, alternatibak eta ikustegi kritikoak. Horrezek, ardatzak. Zeren ardatzak? Eusko Ikaskuntzaren 17. Kongresuarenak. Eta esaten izan dugunez, gizarte aurrerapen iraunkorrerako barrikuntza da kongresuaren izenburua. Noiz? Aurten, Zemendian, Zemendiaren 18an, 19an eta 20an. Non? Gasteizen, Europa Biltzar eta Erakusketa Jauregian. No kantolatuta, Eusko Ikaskuntzak. Eta kongresu honetan, esaten izan dugu atarian, aniztasuna parte hartzaile aldetik be izango dela. Bai, halan da, parte hartu ahal izan dabe, gura izan dauan jende guztia pertsona eta erakunde orokor prozesua irekia izan dalako. Ondino, proposamenak aurkezteko epea zabalik dago ekainaren 30an amaitzen da. Hori da, ze hori era horretara sistema horrekaz egiten dozu, ez da? Eusko Ikaskuntzak oroar funtzionamendu hori erabiltzen dau, ateak zabaldu, proposamenak jaso, aukeraketea egin eta gero hori apur bat antolatu. Hori da. Beti ere kongresuaren helburua eta ardatzei egokitzen zitzaion, Eta zuk honetan guztionetan, Marta, zer da azpimarratuko zeunkena? Hau da, kongresu hau egingo da, aurretik lana dago eta ostean da egongo da. Bai. Ez dut aipatu Eusko Ikaskuntza, ni behintzat entzunda daukadana da kongresuak prestatzen edo antolatzen dabezenean eta beste zenbait aktibidadeak prestatzen dauanean gai guzti horiek herri honen beharrak beti kontutan eukiten dau. Orduen, zuk esan dozun moduen, lan asko egongo da, ondino aurreragoa zibilten eta gauzak egiteko posibilidade handia dago. Hori da. Eta hemen, azpimarratzeko beste kontu bat beba dago, Eusko Ikaskuntza bera, kongresu batetik sortu zala. Bai. Alan da, uste dut izan zala, orain dela urte pilo sortu zana, eta gero, hori, ia bi urtero edo kongresu bat antolatzen dau, eta lehen esan dodan moduen gaiak eta beti izan dira gaur eguneko gaiak eta oso interesgarriak eta beharrezkoak herri honetarako. Beraz, esateko moduan gagoz aurrerapen sozialetan vanguardista dela Eusko Ikaskuntza? Bai, nik uste baiet. Lehen aipatu dudan moduen abendutik ona Eusko Ikaskuntza ikusi dogana hori izan da. Guztiz ados. Aurrerapen eta lan oso zabalak eta oso onak egiten da bezala herri honetarako eta oso aurrerakoiak. Eta Gasteizen egingo den jardunaldi honetan, hau azaroan edo Zemendian izango dena, aitatuko dugu bide batez, badaukagu funtzionatzeko sistema bat, eta hori be izan leiteke aurreratua dana, ezta? Gaiak mai gaineratzeko eran, zer daukazue, adierazpenak egingo dira, World Cafe izeneko beba daukazue, liburuak aurkeztuko dira? Bai, zuk aipatutako batzuk direz, ponentziak egongo direz, dokumentala, fikzio proposamenak eta ez dakit nola esan
dokumentalak, bai, eta instalazio artistikoak, eta hori guzti hori danon artean kontrastatu egingo da, profesionalak egongo dira, agenteak, persona interesatuak, azken baten, lehen esan duguna, zabalik dago zateak beti be, gaiari lotuta egon ezkero. Dana dela, Marta, zeozelan gizartea da hor islatuko dozuena? Bai, nik uste dut eta guztiak, ez? Lehen aipatu dugu zan landutako gaiak dire lurralde eta bere baliabideen antolaketa eta kudeak eta enpresa dinamismoa, ekonomia eta fiskalitatea, hiriak berrasmatzea eta garapen iraukorra gizarte arloan, ekonomia arloan, nik uste dut gizarte oso hartzen dauana, ez? Arlo guztia. Zer itxi dugu tintontzian? Zuk Eusko ikaskuntzatik zer da azpimarratu gurako zeunkena? Nik uste dut orain egindako lan importantea, Eusko ikaskuntza argitaratutako hainbat liburu interesgarriak eta antolatzen dabezen jardunaldiak eta oso garrantzitsuak direzela. Bai. Eta amaitu aurretik, kongresura edonok joateko aukerea dauka, Marta? Bai, ala da. Oso importantea da, niretzat behintzat, jendeak parte hartzea garrantzitsua da, ze alan ikusiko da, ze nolako lan egindan, eta ezagupena, ez? Eusko ikaskuntzak egindako lan guzti horin erabat ezagutzea izango litzateke. Bai, ze batzutan emoten dau, gai batzuk urrun geratzen jakuzala, ezta? Bai, jalan da. Eta nik uste dut, kongresu honetan landuko direzen gai gehienak hiritarrentzako nik uste dut interesgarriak direzela, gonbidapena be luzatuko dugu, hemendik geure entzuleantzako. Hori da. Parte hartzeko, Gasteizera joateko, Europar jauregira, eta lehen esan dugu moduen, azaroaren, 18an, 19an, eta 20an. Han egongo garela. Marta, Julia, oso gustora egon gara zerekin berbetan, ia zelandoan zeure bidea Eusko ikaskuntzan, oraindik ez talako denbora askarik joan, kargua hartu zendunetik, eta, ia hurrengo baten be, alkarregaz berba egiteko aukerari daukagun. Esker zegoei, eta hori, hurrengo arte.
of the name.